Vitoria Gasteiz hobetuzek 10 urte bete ditu. Programa horrek ahotsa eman die herritarrei. Haien 50 proposamen baino gehiago atera ditu aurrera. Udalerriko gure auzoak eta landaguneak hobetzen jarraitzeko. Orain Vitoria Gasteizko udalak parte hartu dezazun deitzen dizu berriro. 2026 eta 2027 urteei dagokien aurrekontuaren zati bat zertan erabili erabakitzeko. Izan ere Vitoria Gasteiz hobetuzen bitartez, udalerria hobetzeaz gain, erabaki horiek zuk hartzea nahi dugu. Nork aurkez ditzake proposamenak? Vitoria Gasteiz hobetzeko ideia bat duen edozein pertsona edo kolektibok. Noiz? 2025ko urriaren 15etik azaroaren 16ra. Nola? Online, udalaren webgunearen bidez, edo herritarrei laguntzeko edozein bulegotara hurbilduta. Argazkiak, marrazkiak, planoak eta bar ere erantz ditzakezu. Jasondoren udalak haien bideragarritasuna aztertuko du. Besteak beste, interes orokorrekoak izan behar dute. Udalaren eskumenekoak eta 350.000 eurotik beherakoak. 2026ko otsailean eta martxoan Vitoria Gasteizen etorkizuna aukeratzeko unea iritsiko da. Herritarrei laguntzeko bulegoetan eman ahal izango duzu botoa edo webgunearen bidez, ut aktibatuta edo ziurtagiri digitala erabilita. Gutxienez 3 milioi euro bideratuko dira guztion artean lehenesten ditugun proiektuetara. Hautatutako proposamenak 2026ko eta 2027ko udal aurrekontuekin betearaziko dira. Zalantzarik baduzu herritarren partaidetzaren zerbitzua zuri laguntzeko dago. 945-161-687 telefonora dei dezakezu edo gasteizhobetuz@vitoriagidoigasteiz.org helbidera idatzi. Vitoria Gasteiz hobetuz, 10 urte biharko Vitoria Gasteiz amesten eta eraikitzen. Vitoria Gasteizko udala, herritarren partaidetzaren zerbitzua.